Hemen, bombardeo, Durangoko bombardeo, hori, hain bietze zarata, oin 3 urte, urten txaban. Eta ni eukin naban, llamada bat Madriletik. Eta Andra bat, topetan da bilela Maria Teresa Andueza. Eta ni ez naz Maria Teresa Andueza, ni naz Maite Andueza. Naz, gerran aurrekue, eta neuri beti pinidozi hori, eta ero amada, ero maite. Eta bera egon zala Frantzian. Eta zautu zabala Maria Teresa Anduezari. Eta dabilela topetan, horreri. Eta Maria Teresa Andueza da nere telefonue, emon dabiela telefonikan. Eta horregaitik egon ginen ordu erdi bai berbetan. Eta berak izan duze, txiloetxez ez dela izena. Baina momentu eretan, bakoitza beri izena, gordet eukiken zabala. Eta hartzen zaban, herri txiki bat, eta Madrilen onduen dabela herri txiki bat txiloetxez. Eta ikusi du, dabela oso politxe gainera, interneten ikusi du. Bai. Bai, nik esat ikusi eta bai, izalik, Bai, interneten begon jekatara zaban egun baten, eta egon ginen ikusten zelako herri politxe. Eta Andra, ari neuri mondozte telefonue eta dana, baina ez dute enbon hainbeste. Bai, Andra bat oso zabala, oso maja, eta ordu erdi bai egon ginen berbetan,